Yurreta, nueva apertura. Ahora no te podrás resistir a las ofertas de Rapimueble. Dormitorio juvenil 299 euros. Cheslón desde 379 euros. Con entrega inmediata y financiación a medida. Más de 150 tiendas Rapimueble en toda España. Y compra también en rapimueble.com. N634, Antiguo Home. Bueno, orain bai, dagoeneko hemen daukagu gaurko sailkapena eta atzeko aurrera hasiko gara. Hamaikagarren sailkatua, Mendi Javier Zubiaurrerena, 60 puntu. Lazaro Ilikua, Gerediagako antolakuntzakoak ematen dio. Gerediaga elkartearen oroigarria. Hamargarren Argi Miguel Arregi, 132 puntu. Txalo bat. Honi ere Gerediaga elkartearen oroigarria. Bederatzigarren Sua Aritz Gamboa, 157 puntu. Zortzigarrena Kobi Asier Bolivar, 158 puntu. Txalo bat. Zazpigarrena Azke Antonio Alustiza, 167 puntu. Txalo bat. Gerediaga elkartearen oroigarria. Bueno, orain, sei lehenengoetara goaz. Seigarrena. Bat, Fidel Alonso, 168 puntu. Durangaldeko, mankomunatoko Zaria. Xavier Azkarate, Atxondoko alkatearen eskutik. Eta Gerediaga elkartearen oroigarria. Bosgarren, Riki, Enrique Mendiguren, honek ere, 168 puntu. Eta honek Arabako Foru Aldundiaren garaikurra jasoko du, Mertxe Bengoa, Arabako Arate Artzai Txakur txapelketen antolatzaile elkarteko presidentearen eskutik. Txalo bat! Laugarrena, Jai, Antonio Alustiza. 324 puntu. Gipuzkoako
Foru Aldundiaren saria, Jose Mari Bengoa, Euskal Herriko Artzaintzako txapelketen antolatzaile elkarteko lehendakaria. Eta Oñatiko antolakuntzako arduraduna. Artzain eta beste hainbat gauza ere bai. Hirugarren, Gaua, Gil Etxegoien, 325 puntu. Bizkaiko Foru Aldundiaren garaikurra, Iñaki Beitia, gaurko epaimahaiko lehendakariak emango dio, eta horretaz aparte, Gerediaga elkartearen oroigarria. Eta orain, bai, lehenengo biak, bigarren, Laia Enrique Mendiguren, 327 puntu. Gerediaga elkarteko garaikurra, Nerea Mujika, Gerediagako lehendakariak emango dio. Enrique Mendiguren lehen esan du sarritan izan dela hemen txapeldun, 8 aldiz izan da txapeldun. 8 aldiz, bera da txapel gehien lortutakoa. Laia, Enrique Mendiguren, 327 puntu. Eta orain bai, bat geratzen zaigu. Aurten txapela Aldudera doa, Benafarroara. Etxe, Marcel Lualde, 347 puntu. Atondoko udalaren garaikurra, Xabier Raskarate alkateak eman da, Nerea Mujikak ematen dio, Nerea Mujika, Gerediagako presidenteak txapela, Eguzkine Uriondo, Gerediagako ordezkariak, Gerediagaren oroigarria, eta makina doktore bat ere bai. Juan Ramon Iriondo, prestatutako txapela eta txakurrentzako guala. Juan Ramon Iriondo, atxaspen txapelaren izenean, makina doktore hori, garaikurra txapela, eta txalo handi bat. Gaur untsa pastu denetako, xakurrak untsa responditu du xistiain, eta bon, nik ez dakitze egiten den, berdin arruak egiten du hori anitz, eguaikin gure arrotzen gira gehixo, eta zakurrak berdin-berdina arrotzen dira fitio. Eta iruditzen zait, atxalde honetan ostion berua senditzen ginen, eta ostion, kusi dut ontxe lemiziko proa pastuta, kusi dut denbora kambiatzen aizela, guai fresko da, eta hori bardien dako, eta xakurren dako izerri una da hori. Obekio xistia eginez, obekio erresponditzen du zakurrak. Eta dena hori, ene antzine maziren hiru, baina Gil, eta beste biak euntsa zautzen dunak, eta kusiut egin duten, erten den, fallo tipi egin dutena, ardi bat joantze gibelat, eta hartan egin dut, hori ez dukin behar, egiten ongi iretako txapela. Eta hartu dut hastia egiteko, eta ardiak, mementuatu sustenien, zail izaintzela, baina, xakurrok baitute, erten den bezala, viteza gehixau ezkerrero eskoin joaiteko, hartan salbatu niz. Eta gero kursitutalaik, bate borrokatu gabe sartututala ardiak, ordeun egin dut, hau eni hau, eta ordeun egin dut, gure eskualdean egiten du bezala, iparraldean egiten du bezala, xakurrak ibelat hori, eta gero nik txistu bat egiten dako, eta jauzi egiten du, eta kojala emagnena, eta gero han etzain da berriz. Ez, hemen iparraldetik eta bidagira irazten duguna, baino gaixoa gainetik behatzen dau, Jean-Michel Bidart, bankarra, arek irazizin, eta gero nik hemen irazia dut bi aldiz, guai gaur, eta 2010an irazien, beste xakurra nien txiko. Zorionak, eta disfrutatu. Bai, mire esker, eta mire esker aspein, mire esker.